Grabatzen ari garen unean gaueko 12:43 minutu igaro diren honetan, Altunak eta Arangurenek Ezkurdia eta Errezustaren aurka Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten Binagako txapelketa nagusiko Ligaxkako 10. jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Ezkurdia eta Errezusta ziren favorito eta ez dute hutsik egin 22 eta 11 irabazi baitute. Gogoratuko dugu aurreko astean Altunak eta Arangurenek biek ala biek ezin izan zutela jokatu, ondorio zeuren orde Zabala eta Bikuña aritu ziren Gasteizen Elordi eta Zabaletaren aurka eta 22 eta 12 galdu zuten. Ezkurdiak eta Errezustak ere galdu egin zuten Getarian Peio Etxeberri eta Martijaren aurka 22 eta 15. Honen bestez, bikoteak aurreko jardunalditik ez dira dinamika positiboan iritsi, egia da sailkapenari dagokionez oso egoera ezberdinetan iritsi direla, batetik Altuna eta Aranguren sailkapenaren zuloan une honetan une oso kritikoan direla, eta Ezkurdia eta Errezusta berriz lehen bi postu horien bila nabarmen joanak dira. Beno, esan behar da hasieratik bi aurrelariak jokatzeko ikusi ditugula, Jokin Altuna jokoa nahasten saiatu da, ahal izan duenetan behintzat, ezker gantxoarekin eta etekin handia ateraz, baina Joseba Ezkurdia bera ere oso indartsu eta bizi ikusi dugu, eta Ezkurdia horrela dagoenean gainera atzelariak laguntzen badio oso zaila izan ohi da irabaztea. Eta berehala pasa dute Altuna, berehala murriztu zaizkio abaguneak amezketarari, eta Joseba Ezkurdiak benetan sekulako erakustaldia eman du aurrean boleaz, tanto asko egin ditu horrez gain moztuta eta pilota oso bizi mugitzen, eta konfiantzaz ikusi dugu Arbizuarra, pentsatzen genuen, behar bada lehengo asteko porrotak apur bat moralki eta jaitsiko ote zituen Ezkurdia eta Errezusta, baina ez da halakorik gertatu, eta gaurkoan Labriten biek ala biek sekulako erakustaldia eman dute. Jokin Altuna jokoz kanpo utziz eta Aitor Aranguren horixe ez, txapelketa osoan zehar ikusten ari garen moduan apur bat tarteka ematen bai, baina bizkarra ezin erakutsi, zeia da Errezustaren aurka zaila izan ohi dela bizkarra erakustea jotzaile espaldin bazara, baina horrez gain pilota garbi dezente galtzen, eta faktore hori guztien ondorioz 12 eta 5 aurreratu dira Ezkurdia eta Errezusta. Honen bestez etzen bat ere une erraza Altuna eta Arangurenentzat, partida aurrera joan den enean ere Jokinek beste erakustaldi tarte bat izan du, hor sekulako 3 tanto egin ditu, eta frontoia zutik jarri ere, 9 eta 14 hurbildu dira, baina hortikan aurrera 18 eta 9 berriz ere Ezkurdiak sekulako erakustaldia eman du. Jokin alambrearen gainean zen, ia tanto guztiak amaitzera joaten zen, eta horre une batean huts egin du, eta hortikan aurrera erabat nagusi izan dira, eta azkenerako naiz eta Errezusta txakalaldi bat izan duen, eta une batean azkenerako 22 eta 12 irabazi dute Ezkurdiak eta Errezustak, eta honen bestez une honetan Ezkurdia eta Errezusta sailkapenean 8 punturekin ipini dira, Laso eta Iztuetarekin berdinduta, hauek partida bat gutxiago dutela. Altunak eta Arangurenek berriz 6. playoffetako azken postu hori markatzen jarraituko dute 3 punturekin. Hauxe beraz esan beharreko, aurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.